ekitaldia interesgarria, batez ere guezgearako hartzen, batzutan ditun gauzak ze ondorio dakartzan zeu ikusten. Oso interesgarria, asko gustatu zait, ze nire bai jokinoen istripua bizikletakin, menditi geisten, ja herrin ondon kotxe bat jan nun, baino aparkauta zehonen. Baino baita kriston hostia hartu nun eta txarra. Despistatzen mazda derrepente hola bazteadan gertago ere, nik uste azkenen kontu handikin ibili bar gala errepiden. Gaurko ekitaldia asko gustatu zait, ikusi ditut ikasleak oso adi zeudela, eta iruditu zait oso gauza originala, berritzaileak gela batekoa momentuan beste gelatan ikusteko aukera izatea, oso ondo, Baita ere interakzio hori egondanean. Eneko mutilaren atzean dagoen neskari, sudadera txuria dauka honek. Aupa, egunon! Ikasleak ere gelditu dira hasiera batean txundituta eta pixkat nik uste dut geratu diela, espero ez zuten zerbait, nik ere espero ez nuena. Zeuden begira, nola da posible, nola dakite, hemen eseritan nagoela eta... Oso interesgarria iruditu zait formato berri hau eta ez nuen inoiz ikusi olako zehoze. Ostiral batean, azkeneko orduan, egoten dira oso nekatuta, baina adi-adi egon dira. Pentsatzen dut hori oso erraminta baliagarria dela, beraien arreta erakartzeko eta barneratzeko beraiek adi egoteko. Eta gustatu zait baita ere asko hori. Game over bizitza ez daude 3 hor agertzen dira, ez da bakarra eta lehenengoan jazta bukatu da. Zu ordezka ezina zarela eta zu joaten baldin bazera zurea bukatu dela. Bueno, pentsatzen jarrita, agian abiadura ez da horren divertigarria ere. Zuentzat gauza askoz komplikatuagoa da. Zuek ez daukazue ordezko piezarik. Oso unkigarrek iritsi zaizkit. Gehien inpaktatzen nauen zarata, isiltasuna da. Ikusi utena da azaltzute. Normalean lehenengoa gara heltzen. Harrapatu bizek ateratzie. Baina, klaro, bizek hil dugu esan. Aita da semie. Azkeneko bik unkigarriagok behek sufritin dutelako, no? Gurpildun aukian dagoenen eskarena alaitzena, horre erruarena, berak esaten zuen amaren papera, amaren egoera, eta ez dala bakarrik daukana, jasaten duena edo ondorioak zuzenean, baizik eta eragiten duena eta... Etxera iristen nintzenean, konfiantza dagoen tokira, nire amarekin ordaintzen duen. Eta esan izan dizkiot astakeriak, adibidez, zure erruagatik hau, zure erruagatik beste gura. Da, ikesi bizu hori gestionetan, kasi behar duzu zure sentimenduek eta emozioak kontroletan, hori ez da joen koinoz, momentu hori.